Bihar asteazkena Urola Kostako udal elkarteak antolatuta, abendaino industriegunean udal elkarteak duen egoitzan, eskualdeko 5. berrikuntza foroa antolatu da. Udal elkarteak antolatu eta koordinatuko du foro hau. Jarri berrikuntza zure agendan izenburua izango du eta eskualdeko merkatari eta ostalarientzako zuzendua dago. 3 langile edo gehiago dituzten establezimenduentzat. Udal elkarteak berrikuntza foroak antolatzen ditu, enpresekin berrikuntzaren inguruko gogoeta eta esperientziak partekatzeko. Foroak sensibilizazio saioak izaten dira eta bertan berrikuntza agendak Euskal Autonomi Erkidegoko enpresa txiki eta ertainei eskaintzen dizkien laguntza eta ekimenak aurkezten dira. Enpresa horiek gero eta berritzaileagoak izateko eta berrikuntza era sistematikoan enpresan txertatzeko. Biharko foroa arratsaldeko ordubietan hasiko da eta 2 ordu inguruko iraupena izango du. Egitarauan aurkezpena Lidea Milibiak elkarteko lehendakariak egingo du eta ondoren berrikuntza foroari Carmen Arrazola dinamizatzaile homologatuak ekingo dio. Berak jorratuko dituen gaiak, zer esan nahi du berritzeak, adibideak, zer da berrikuntza sistematikoa, berrikuntza agenda programa, definizioa, metodologia, urratsak eta enpresentzat laguntzak. Gutxienez, 3 langile dituzten eskualdeko merkataritza eta ostalaritzako establezimenduak beraz, gonbidatuak daude biharko ikastaroan parte hartzera. Doakoa izango dela kontutan izan.